Milaka urtez, gizakiek antzeko tresnak egin zituzten, eta ziurrenik antzeko portaera izan zuten. Baina orain dela 40.000 urte, orain dela 1600 amona, zerbait gertatu zen. Gure Europako arbasoak txirulak egiten, gizakien forma zuten estatuak sortzen eta euren bizilekuetako paretak pintatzen hasi ziren. Anatomikoki ez ziren asko aldatu, baina portaera bai, portaera guztiz modernoa izaten hasi ziren. Kromagnonak 20. mendeko literaturan basatiak, iletsuak, indartsuak eta animalien portaera zuten gure arbasoak ziren. Kobazuletan bizi ziren trogloditak finean. Baina nortzuk ziren Kromagnongo gizakiak? Anatomikoki modernoak ziren Europako lehen biztanleak izan ziren. Neandertalen ondoren iritsitakoak. Ziurrenik, mendebaldeko asiatik. Frantzian aurkitutako hezur batzuen kokapenaren izena daramate, baina Eurasian zehar leku askotan bizi izan ziren. Iberiar penintxulatik Errusiako lautadetaraino. Azken Massimo glazialaren aurretik. Eta ondoren.